Las mejores tortillas de Irún están en el Bar Equialde. Ven a la calle Leguía y pruébalas. Tenemos tortillas de patata con distintos ingredientes: queso de cabra, cebolla caramelizada, bacon, champis. Ven a probarlas desde por la mañana y en fiestas, el mejor ambiente en el Bar Equialde, con amplia barra de pinchos, desayunos, raciones, todo al mejor precio y con producto de la comarca. Tenemos gran surtido de cerveza y los jueves un impresionante pinchopote. Ven y te sorprenderás. Estos San Marciales, la fiesta en el Bar Equialde, en calle Leguía, Gora Irún, Gora San Marcial. Gurekin dugu Iratxe Olaberriako kantinera da, eta lehenik eta behin Iratxe, zorionak. Eskerrik asko. Zer moduz daramazu prozesu guzti hau kantinera izatearena? Ondo, oso ondo, konten eta pixkat urduri, baina oso konten batez ere. Ez dakite indituzun probak oain arte, jantziarena, txapelarena, hori guztia erdi egina, ala erabat? Oraindik erdi egina. Botak baditut ja, zinaiz pixkat ibiltzen, batez ere egun hauetan, nola bero handiari duen, eta trajea eta hori oraindik ez dut guztiz jantzi, baina hortan nabil orain. Eta gerrerarekin eta ikustia, nola ikusi ez duzu bere burua erdi kantinera bezala? Jo, oso emozionantea izan zen niretzako. Eta hori nire burua ikustea kantineraz jantzia izan zen oso emozionantea bai. Pentsatzen dut amarekin, etxeko emakumeekin ibiliko zarela egun hauetan, ez da? Bai, batez ere ama eta izebakin, beraiekin nabil dendaz denda soinekoak eta probatzen, eta gero ere lagunak eta beti daude hor laguntzeko prest baitare. Eta malkoak eta kontenitzeko, nola daramazu guztia? Askotan, prozesu hauetan, emozioak eta asko mugitzen dira, ez da? Bai. Lehenko egunean probatu nuen moñoa eta txapelakin hori ikusi nuen ere burua, eta malkoak horror egon ziren, baitaren ere atea jo zutenean aukeratu nindutenian, eta emozioz beteriko egunak dira. Nola izan zen egun hori? Abentura hasi izan egun hori? Aukeraketaren egun hori? Goizia oso urduri nintzen, gero klasera jo nintzen eta han ja pixkat igual baretu zitzaizkidan urduritasunak, eta gero ja etxera iritsi nintzenean, nire familiakin eta berriro ere oso urduri jarri nintzen, eta ja tia jo zutenean hori izan zen ja kriston poza, eta gero ja familiakin ospatzera eta izan zen egun oso ona. Egun borobila, ez da? Bai. Festa handia izaten da etxeetan, kantinera behin erabakita dagoenean, etxe horretan sekulako festa dela zaten. Bai. Batez ere nire ama zegoen, nire bai, baina nire ama da, ez dakit, espresatzen du asko bere postazuna eta izan zen oso polita, baitare konpainiakin oso eskertua nago, aukera emategatik eta oso egun polita izan zen. Familiako lehenengoa zera, ala zure familian badago beste kantinerarik? Lehenengoa, badut izeba bat, nire aman izeba atera zela Hondarbilan duela urte asko, baina horrela familia gertukoa lehenengoa naiz bai. Orduan familian kasuarengoa zentzu ondean esan ere, ez da? Danak oso emozionatuta eta zure gainean, ez da? Bai, gainera nire atxona izan zen Olaberriko banderina duela urte asko, nik enun ezagutu, eta orduan ere ama eta izebak eta amoina daude oso emozionatuak Olaberriako kantinera ni izateagatik. Gainera, auzo txikia zerate, orduan danok elkar ezagutzen duzu eta oso bereziak izaten dira konpainia hor, ez da? Bai, nire konpainia da hoberena. Denak daude oso gainean, laguntzeko prest, eta dira denak oso jatorrak. Oso konten nago beraiekin, bai. Nora espero dituzu lehenengo entxeguak? Hasiera batean kooperatibako entxegu hori dago, erdi geldirik dena, baina hortik aurrera ja gero entxegu ofizialak etorriko dira, nola espero dituzu entxeguen kontua? Pasaden larun batean eduki nuen lehenengo tailerra, eta hor disfrutatu nuen, baina baitare urduri nintzen, eta gero ja kooperatiban egongo den, nekazien etxean egongo den entxeguan, nik uste dut egongo naizela igual pixkat urdurigo, ja konpainia guztiakin delako, jendia ja begira dagolako, baina baitare oso konten eta nik uste dut izango direla egun oso politak. Eta gero ja, zentrura heldutakoan, eta horren besteko jendetza ikusten duzun egun horretan, zer espero duzu entxegu nagusiaren egun horretan? Horrek ematen dit pixka errespetua bezala. Gauza bat da nire
ba hori ez, Olaberrian entxaiatzea, baina gero ja hemen iritsita erdialdean, ba nik uste dut horria egongo dela jendetza asko eta hor urduritasunak, baina baitaren nik uste dut ja egongo naizela pentsatzen, ba pasatzen ari den hau benetakoa dela, ez ja ez dakit San Martzial eguneko gauz hori ja sentitzen hasiko naizela. Magia hori ez da, azkenean magia da. Bai. Eta hortik aurrera gainera egun nagusiak etorriko zaizkigu, bai kantinaren eguna, San Pedro eta San Martzial, ez da. Hilaren 28an hor bai izango dela egun potoloa eta jendetza izango dela kalian. Entxegun nagusian noski, baina 28an ikusten jendetza ikaragarria egoten dela. Entxegun nagusian baina asko ere gehiago. Bai, azkenan 28a gainera da kantirenen eguna, gure eguna da, eta hor ja dago mundu guztia zuri begira, ez? Eta gainean ikusten dut hori dela egun oso polita delako lehenengo eguna ikusten dezula zure burua hori moñoekin, txapelakin, gainera ez dakit soineko txuriakin, izango da oso polita, bai. Eta zure izen entzuten duzunean zer pasako da zure burutik? Nik uste dut emozio oso handia dukiko dudala. Ez dakitea negarra egingo dudan ala ez, baina oso emozio handia. Aurreko urteetan egon zera Zabaltza plazan, ala beste lekuren batetik ikusi duzu, 28koan? Bai, egon nahi Zabaltza plazan batzutan, beste batzutan agian ezan, baina beste toki batzutatik ikusi dut. Eta, ez dakit, duela urte batzuk beste kantinerak hor ikustea, ja, emozionantea iruditzen zitzaidan, eta ja hor nire izena entzutean ja izango da izugarria hori. San Pedro eguna nola espero duzu, gainera oso revista polita dakazu Olaberrian. Bai, oso polita hor, dena berde zinguratua, nire konpainiakin, gainean nik beti ikusi dut hor Olaberrian, txikitatik, eta txikitan beti pentsatzen nuen ea nozbaitere ni kantina izango nintzen, eta orain ja ikusiko dut nire burua horrez, eta hori oso kontent. Arratsaldez da, izango duzu gero deskantzatzeko astia, beste kantinera batzuek okerrago daukata Relunionek azkena du, orduan deskantzatzeko beti biltzen direneiko larri kantinak, Relunioneko kantinak, baina zure kasuan agian oian pixka sartzeko eta zakit loiteko, baina bintzat deskantzatzeko aukera izango duzu, ez da? Bai, Olaberrikoa garaiz da, orduan gero deskantzatzeko nik uste dut denbora pixkat gehiago dukiko dudala besteak baino, baina azkenian urduritasunak inta ez dakitea lo egingo dudan, baina bintzat saiatu, bai. Goizean goizki behartzera gainera, ezta? Bai, makillatzeko eta ordua zakazuren dira, ezta? Oraindik ez dakit ordua, baina garaiz izango dela oso goiz, seguro, bai. Goiza gainera oso polita da Olaberriako kantinera batentzat, auzotik ateratzen zarete, ikusten dituzute guzkiaren lehenengo izpi horiek, berdez kosita gainera, eta zuen musika soilik entzun da, ezta? Bai. Egin izan dezu konpainia lagundu urteren batian, erdiguneraino, ala lehenengo aldia izango da? Lehenengo aldia, bai. Momentu polita. Hori da oso polita, gaina lehenengo aldiz, bai nik beti ikusten dut ja balardea goizian, baina hemen erdialdean, eta hori lehenengo aldiz hori bizitzea ere izango da oso polita baita ere. Baduzu esperuan momenturen bat alardean, egun horretan ezakin nolaiteko irrikia sortzeizuna? Arrankada nik uste dut horrek emozionatu ingo nahuela, ez dakit nola dagoen isiltasun hori eta gero eguna hasten da eta nik uste hori izango dela emozionantea eta gero ez dakit, nik uste momentu guztiak izango direla oso politak, goizian urduritasuna dukiko dudalako lehenengo momentuak eta arratsaldean igual ja urduritasun hori jaitsi delako eta igual izango dut momentu gehiago disfrutatzeko edo lasaiago egoteko edo. Eta espaloian daudenei begira txoketa botatzeko, ez da lagunak, familiarrak eta bar. Bai, gogo asko ditut lagunak ikusteko, nire kuadrilla, nire familia, nire aiton amonak baitarean egongo dira, eta bai. Bueno, bukatzeko, igatxe eskatuko dizut mezuak bialtzeko kamerari. Olaberriako bereziki, Olaberriako jendearentzat, baina orokorki Irungo jende guztiarentzat, zer esango zenio? Lehenik eta behin eskerrik asko Olaberriako konpainari aukera hau emateko, kantinera izateko aukera emateagatik. Nire familiari beti lagundu didatelako, eta nire lagunei baitare hor beti daudelako niri laguntzeko, eta Irungo jendeari azkenian jai hauek beraiei esker egiten direlako,
eta espero dudala jai hauek hain politak diren bestela. Hain magikoak ez da? Hori da, magikoak. Ez dago Irungo Alarda bezalakorik. Hori da. Alaxe da. Iratxe, esandakoa zorionak, disfrutatu momentu guztiak, prozesua oraindikan luze bada, eta egun hauetan ondo pasako duzu, hilaren 30 bezalaxe. Eskerrik asko. Zuri etortzatik, eskerrik asko.